musika talde bat aukeratzea zaila egiten zait, ze asko dira bizitzan zehar markatzen dizutena, La Polla, RIP, Sex Pistols, Cicatriz, Eskorbuto, asko dira ez. Bino bat aukeratuko ganu, izango litzake Sevillako, Andaluziako Los Muertos de Cristo taldea. Bai musika estiloagatik, egiten duten punka asko gustatzen zaidalako, letrak izugarria dielako, bino batez ere taldeak dakan militantziagatik, erreferente izan dielako, mugimendu konkretu baten, eta gero baita ere autogestioagatik, behaiek sortu zutelako gero odisea zigilua, bere lanak eta kaleratzeko, bere mertxana eta sortzeko, eta nik nire taldiakin elegitu berko banu ze talde mota sortu nahi duten, pixkat behaiek izango zilako erreferente bikaina. Iguala, zaila disko bakar bat aukeratzea, hasi que bi aukeratu ditut. Ni suertia auki dut, etxean beti musikakin gogoratzen dutelako nik nire haurtzaroa, bai eman partetik, bai egiten partetik, beti egon delako Led Zeppelin, Rolling, ACDC, The Who olako taldeak, nionik bi aukeratuko ditut, lehenengoa da hau, La Polla Recordsen Salve diskoa, La Pollan lehenengo diskoa, eta hau aukeratzen dut, izan zelako entzunun punk lehenengo diskoa, eta hau entzunean esan un hostia, nik hau nahi dut. Hau da, lehenengo momentutik fletxazo bat izan zen, eta hoi da aukeratu duten lehenengo diskoa. Eta gero bigarrena da, hau, Sex Pistolek dakan disko bakarra, Nevermind the Bollocks, eta da, diskazo bat. Kanta denak dira brutalak, eta hostia, hau entzununean lehenengo aldiz izan zen, izugarria ez, entzuten genuen izugarria, eta gero beti nik oan vinilua erakotsi dut, hau kasetian eukinun, eta lo hartu bainoren beti kasetai buelta eta hola egunero, hilabete pila bat, eta hau izan zen, niri pila markatu zian disko bat. Aukeratu dut Apalachen kanta bat, Apalachen lehenengo diskoan dagoen kanta bat, eta da Estrella Errante kantua. Niretzako Apalache da infravaloratu dagoen talde bat, eta hau da Kriston temazua. Piskat ies ingo dut punk mugimendutik, eta aukeratuko dut Abre la Puerta Triana taldearen kanta bat, eta kanta azten da esaldi honekin, eta da quise subir al cielo para ver y bajar al infierno para comprender. Eta kanta hau entzununean lehenengo aldiz, eta letra hori entzununean esan, hostia, egi borobila. Musikari aukeratzea zaila da, aukeratzeko irizpide bat izaten da musikarian tekniko tasun hori, eta nien horren oso zalia. Hasi genik tipuak zekan presentziagatik eta jotzeko moduagatik aukeratuko dut, eta nik gitarrista zen azelako, RIP taldeko Jul. Eta gero, aipatu nahi dut beste bat, abeslaia dela, kasu honetan, eta nik baina suertia aukinun behakin jotzeko, eta da Pato. Honako putzuak taldeko abeslaia, eta gero basurako abeslaia zena, nik berekin izugarri pila ikasi nulako, nola estena jo gainin, nola egon berden, eta ze presentzia auki berden, eta tablak deitzen dien horiek ez, eta niretzako Jul eta Pato dira, ikono batzuk estena jo gainean. Musika entzuteko, etxian ia beti vinilua, gero kotxean MP3a edo diskoa, kontzertu batetik bueltan diskoa erosten baldin badugu, diskoa, bino bestela MP3a, eta gero Spotify. Spotify pirata lortu genunetik, Spotify nik kaina ematen jot, niretzako toki mitiko bat, Mogambo esango nuke, minutu daik gabe baina. Nahi gustatzen hasi toki txikiak, hor berotasuna sentitzen den toki horietako bat, normalean arras de suelo dienak, nik nahi dut, eta joteko Mogambo esan dut, eta ikusteko aipatu berbadundin badut bat, izango litzake, Voy a barrer para casa, Oiartzungo Katasulo gaztetxea. Ze hor ikusten genunean gustatzen zigun talde bat, normalian zen guk antolatu genulako kontzertua, eta hor azkenean ikasi genulako zer zen kontzertu bat antolatzea, gero baita ere gustatzen izun talde bat etxean ikustia beti berezia delako, eta nik uste Katasulo gaztetxean ikusi genitun kontzertu denak eta taldeenak, momentu horretan oso momentu bereziak ziren, eta horregatik Katasulo gaztetxea. Bi aukeratuko ditut hemen, bat izango da azken arroken Sex Pistols ikusi nunean, zen inoiz imaginatu Sex Pistols ikusi genula zenean, eta azken arroke atorri zienean formazio originalakin, jo ginen, duda egin gabe, eta kontzertu oso ona izan zen. Behintzat asko disfrutatu genuen kontzertua. Eta gero aukeratu duten bestia da, Trintxerpeko sutura taldeak emantzun kontzertua, hemen, Oiartzunen, Sorginzulo tabernan,
nik eukiko nituen 13 bat urte, eta hoi izan zen ikusi nuen punk lehenengo kontzertua, eta gaina herrian. Eta, karo, gain sorgin ezagutzen dugunak eta lehen ezagutu berunak, kriston diferentzia, leheno antro bazen dena iluna, beltza, eta hostia, 13 urtekin horrea sartzia, ez dut zango peligrosua, bino, bueno, intimidatzen zuen, ez? Eta horrea sartu, peleatuta geho lehenengo filan jarri, eta ikusi sutura, emantzun espektakulua, anartze kalimotxoa goitik bera botzen, eta hostia, punka, osea, lehenengo aldia punka ikusten hori nik zuzenean, eta esan, wow, hau da, nire bizitza hau da. Ba, erosin lehenengo diskua, hauxe da. Kortaturen lehenengo diskua. Eta hau da, ba, hemen Oiartzunen erosi nuen, hemen bat egon denda horia deitzen geniona, eta hau, ba, gurasoan bat ez zizutela 500 pesta eta txutxeak erosten zen ditun, eta 100 pesta horratu. Eta 500 pesta eukin ditunean esan hon, denda horira disko bat erostea, eta hau izan zen, lehenengoa, kortatun lehenengo diskua. Ba, hau erosi nuen gabonetan, pixka baitare punkati iesingo dut, eta hau, SFDK-an azkeneko diskua, inquebrantable, vinilo doble, eta, bueno, azken aldian rapa asko entzuten nahi naiz, bai KCO eta olako taldiak, ze letrak asko tiratzen haute, eta rap talde asko letra osona dituzte, eta disko hau entzun nunean, flipatu nun. Eta esan, ba, disko hau erosi behar dut, original hau behar dut, bai viniluan, eta ero gaina formatua eta diseinua osona da. Eta, hoxe da, erosi nuen azkeneko diskoa inquebrantable, SFK taldiana.